Kaixo, zinemazale, hauxe duzue Zurriolako Butaka, zinemaldiko euskarazko saioa. Dakizunez, 5 hedabidek elkarlanean osatzen dugu. Berria Irutxuloko Hitza Gaztezulo zinea ataria eta 11 telebistak hain zuzen ere. Irailak 27 asteazkena, 3. eta azken Donostia saria banatuko du gaur zinemaldiak. Monika Bellucci aktoreak jasoko duena zehazki. Gaurkoan ordea guk bestelakoak ere izango ditugu gure saio honetan. Batetik Berta Gaztelumendi izango dugu Bolar dokumentaleko zuzenaria eta Koldo Zuazua Morir filmeko ekoizlea. Hain justu, Koldo segidan gurekin eseriko da hementxe gurekin. Bestalde, ohikoak ditugun bideokritikak, soslaiak eta beste ere jasoko ditugu gaurko saioan eta kritikarien solasaldian, gaurkoan beste 2 kritikari dagoeneko eskarmentua pilatua dutenak zinemaldian. Batetikan Begoña del Teso eta besatikan Gorka Erostarbe, biak ala biak kazetariak. Horiek horrela, nahi dugu hasi, beste Zurriolako Butaka saio batekin, eta beraz, hoberen eguna hastea da gure ohiko zine maratoiarekin. Fernando Franco zuzendariaren Morir filma estrenatuko dute gaur, istorio gordina bezain errealista, eta horri buruz hitz egin nahi dugu eta hasteko gurekin dugu Koldo Zuazua filmaren ekoizlea. Kaixo Koldo, eta ongi etorri. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ez dakizu urduriago zauden, ni baino, ziurrenik bai, zeren... Kamaren aurrea beti pixkat urdurinago. Atzean oso gustora. Asko zueto, erosoago bai. Erosoago bai, baina, beti ere ez da izaten erresa, dena ondo atera nahi dezuelako, ez da? Bai, hori da. Filmaketan zaudenean beti nahiko estresa daukagu, baina, bueno. Eta estresa nola dara mazue estrenatzerako orduan, Morir badatorrelako ja, orkesteko unea da? Bueno, nik nahiko lasai nago, nahiko seguru, atzo uki genuen prentsa pasea, eta nahiko ondo joan zen, tuitak eta irakurri ditugu eta oso pozik, benetan. Bueno, ez da pelikula erresa, eta nik uste dut feedbacka erantzuna nahiko ona izan dela. Bai, aipatu dituzu txioak, tuitak, eta nik ere bat irakurri dut bereziki, non gustatzen zitzaion filma, baina esaten zuen ez, Frankok beti ze gai ilunak hartzen dituen, ze gordinak, eta hurrengoa ze izango da apokalipsia, edo suntxiketa, edo benetan, errealidadea dela, baina gordina ere bai, ez? Filme honek kontatzen duena. Ni ez dakit zeratik berak erabakitzen du gai hontaz berbatzea, baina, bueno, bera nahiko pertsona bizia eta farregarria da baita ere, baina, bueno, ez dakit gustatzen zaizkio gauza hori. Bueno, aipatu behar dugu, labur bada ere, zer kontatzen duen filmak, ez? Norarte konta dezakezu film honen sinopsia edo kontatzen duena? Bueno, amodio eta minari buruzko mintzatzen du pelikulak, ez? Eta naiz eta heriotza eta gaixotasuna hor azaltzen diena, niretzako pelikula bikote baten harremanari buruz berbaiten du. Nola amodioa eta erlazio pertsonalak transformatzen diren bat-batean kanpoko faktore bat sartzen denean. Eta, bueno, niretzat hori da pelikula, bikoteari buruzko analisi bat. Aipatu behar da, esteren 180 gutxi gora bera Euskal Herrian grabatua izan dela, non zehazki, nolakoa izan da lokalizazioen lan hori? Lokalizazio nahiko gogor, sakonak egin genituen, Fernando oso exigentea da, eta egon ginen behiratzen, nik uste dut kostalde osoa, hondartz guztiak, eta, azkenean hasi ginen Mendebaldetik ekialdera, Bizkaitik Gipuzkoaruntz, Santanderren grabatu dugu gaitare egun bat, eta gero daukagu Plentzia, Barrika, Ispaster, Lekeitio, Lagak Hondartza, Donosti eta Iruñan baita ere. Ekoizleak lan auki duzu, ezta? Bueno, mugiko erra izan da pelikulan. Ez eta berba gero ez da hori dena ikusten. Azkenean pelikula gertzen da 2 tokitan, Kostaldeko etxea eta Hondartza, eta gero hiria, ospitalea eta baino, izan dira, ez dakitzen bat, 40 lokalizatu desberdin. Eta gero eratatzeko alako historio, aipatu dugu zela iluna, baina kolore berezia ere baduena. 2013an, nokoraz banago, Larida filma aurkeztu zuen Fernando Frankok hemen, Donostiako zinemaldian, eta harrera polita izan zuen, beste, Marian Alvarezek saria jaso zuen. Zer nolako harrera espero duzu oraingoan? Egia da Leiatik kanpo dagoela Morir,
baina, bueno, aipatu duzu dagoeneko lehen inpresioa dituzuela eta ezakit ze harrera izango du. Horrelako filmak festival bat behar dute bultzada egokitzeko, bestela oso zaila da horre existitzea, hemen merkatuan eta guretzako Donosti, niretzako bereziki oso berezia da, zeren hemen hasi nintzen, hemen ezin naiz eta Donostian egotea beti zerbait arro egoteko da, no? Eta, bueno, pena daukagu, maskorren lehian ez egoteagatik, Rebordinosekin egon geha berbatzen erabakiari buruz, baina, bueno, erabakiak dira, berak esan zidan bakarrik 3 pelikula espainolak hartu behar zitula lehian, eta guk azkenean gelditu ginen laugarrenak. Laugarrenak eta kanpoan. Baina, bueno, pozik, dena dela, pozik. Aipatu dugu Marian Alvarezek saria eskuratu zuela, film honetan ere oso papel garrantzitsua dauka, bere bikotearekin batera. Bai eskatuko nizuke, bere bien lana zuk ere baloratzea, ez? Ekoizezaren aldetikan eta ikusi duzun aldetikan, indartxo eruditzen zaizu bien interpretazioa. Ikaragarrizkoa benetan. Eta gaina, niretzako lana doblea da, zuk esan duzun bezala, bera bikotea dira bizitza realean baita ere. Ara, hori nik enekien. Hori badakigu, beti ez ustoko ditugu saio honetan. Publikoa da, Bai, publikoa da, baina tira, ez naiz kotila bat, beraz. Bueno, beraiek oso arruntak dira eta gauza hauek, baina, bueno, esaten dute eta esaten ari naiz. Orduan, horrelako lana egitea bikotea izanez, irudin nola gauzak nahasten dian bere bizitzan, gaina interpretatu behar dute eriotza, baten eriotza, modu errealista hontan, eta hori dena pixkat nahaztu da bere bizitza errealean, eta nahiko gogorra izan da beraientzat, gaina, Fernando, exigentea da ez bakarrik kokapenekin baita ere interpretazioarekin, orduan hilabete terdi egon zirela ensaioak egiten, eta gero beste hilabete terdi filmatzen, 3 hilabete gauz honekin, run honekin buruan sartuta, nik uste erokeriari gertu egon diela. Bai, esan duna da lan mardula dela eta lan askoko atzetik beraz, morir. Baina emaitzan, ere ustez da oso ona. Esan dugu, gaur estrenatzen dela, eta zer nolako harrera duen atzoko prentsa pasaren ondoren. Aipagarri dugu zurekin ere Handia filma, Kowalski filmekin ere parte hartu duzulako, Sail Filizelean dago hau bai, Leian dago, eta irakurri ditugu lehendabiziko kritikak, askotarikoak izan arren, orokorrean publikoari gustatu zaio, eta kritikaletik ere, nahiko positiboa izan da harrera. Sentsazio bera duzu? Nik bai, eta taldekideak baita ere, nik uste dute pelikula nahiko bultzada ona izan dula eta oso pozik gaude. Nik uste dut pelikula behartzuna hori zen, pixkat konfirmazio bat hemen zinemaldian, eta hori izan da behar genuna, orain sariak gertatzen bali batea, asko zobeto. Nik uste dut pelikula arro egoteko dela, eta euskalduna izanez nik uste dut arroago, oso pozik gaude. Zueko ez bezala askotan ikusten dituzu atzetik mugitzen diren gauzak, lantaldea, Handia filmeko lantaldea nola ikusi duzu egun hauetan, zinemaldian, urduri, eroso, betire filmak baduelako bere karga, ez? Bai, baina Moriartik badakizu nola lan egiten dute beraiek, eta nik uste dut naiz eta bat urduri egon, edo pixka tapal, edo bera joan pixkat Morales eta besteak igotzen diete. Beti lantalde horrai denetarako balio du eta asko laguntzen dira bata besteakin eta komplementatzen dira, eta oso, ezakit, oreka hori beti lortzen dute, eta netzako pixkat genio txikia diela, eta super jatorra gainean, asko baita ditu. Zuk aipatu duzu akaso sariren bat eskuratzen badu ondo eta bestela ere ez. Egia da, Handia filma estrenatu dela eta Loreak estrenatu zenean guk hemen aipatzen genuela, ez? Sariren bat eskuratu dezake eta egon ginen aste osoa horri bueltaka. Handiarekin oraingoz ez du golakorik aipatu eta agian gehi aipatu gabe etorri daiteke sariren bat. Behar da, ez dakigu hori da loteria bat da. Gauza gertatu dena Handiakin, pelikula estrenatu baino lehen, salmentak egin diela, gidoiakin, nazioarteko salmentak burutzen ari diela, eta hori da niretzako gauza oso bakarra, ez? Nik uste dute Euskal Herriko pelikula bat euskeraz, salmentak egitea estrenatu baino lehen, nahiko berezia dela. Hori zerbait esaten du pelikula buruz. Loreak filma oso esanguratsu izan zen atzerriko ateak irekitzeko,
eta handiak orain aukera izango du ere atzerrian egoteko. Halako filmek ate hauek irekitzea oso garrantzitsua da hemengo ekoizpenarentzat ere? Ba, noski. Laguntza ikaragarria da, ez? Nik uste dut, eta bueno, zinemaldiak egiten ari den lana nik uste dut bata berriazkoa dela guretzako, zen leiho bat da nazioarteko ikuspuntuentzako, eta hemen posibilitate hori daukagu, eta zuzendaritzak erabakitzen ari den gauzak nik uste dut asko laguntzen ari zaigula. Oso posibilitate horregatik. Bitxikeria bat badu handia filmak, eta zueko zezaren ez ere galetu nahi izut jakiteko ezen den zure iritzia, eta da, bai justu, estatu mailan bikoiztua izango dela gaztelaniaz, eta atzerrean euskaraz ikuseli izango dela, ez? Kuriosoa da. Bueno, ere euskaraz ikusteko posibilitatea eukiko dugu estatu mailan, bakarrik zinemareto batzuetan. Baina normalean Espainia, estatu mailan bakizu kultura, ez? Bueno, pelikulak bikoiztuta ikusten diela, hori da normalean. Eta, bueno, atzerrian, segun ze zinemaretotan, normalean pelikula txiki hau da, autorezko pelikula da, orduan zirkuitoa mugituko dena jatorrizko versioan izango diela. Baina Espainian kopia gehiagoekin aterako denez, egongo dira zinemaretoak jatorrizko versioan eta bikoiztuta egiten. Aipatzeko da, sade saria jaso zenuela, poztekoa izan behar du egiten duzunaren lan horrek ukitzen nolabaiteko sari bat ere bai, ez? Bai, beti poztekoa da sari bat jasotzea, lehen saria da pertsonalki jasotzen dudana, baina baita ere lotxa pixkat, ez nik ez zait asko gustatzen, esan dizudanez kameran aurrean egotea eta saria jasotzea eta gauza horiek pixkat lotxati bihurtzen nahi dute, baina oso pozik eta oso unkigarra izan zen, gaina hemengo jendeak ematen du, familia, lagunak, hortzien, momentu oso berezia izan zen niretzako bai. Eta gero aldizkarian ateratzen zea 4 egun, eta gizon arrakasta eukin hemen irian, baina niretzako hori lotxa ikaragarria da. Lotxa ikaragarria, baina tokatzen da, lan honaren emaitza delako hori azken batean. Bukatze aldera, aurrera begira datozen proiektuekin, okeraz bagaude, Sitgesen landu duzun telesail bat aurkeztuko da, eta nahiko genuke zerbait aurreratzea guri hemen ere. Bueno, deitzen da La Zona, Movistar Plusen ekoiztuta. Guk egin dugu pixkat, Movistarrek dauka orain ekoitz proposamen oso interesgarria, ekoiztu ditu 5 telesai. Bat zinemaldian dagona, gainera? Bat, La Peste, bi, La Peste eta La Vergüenza. Eta gero daukagu La Zona. La Zona Sitgesen aurkeztuko dira lehengo 2 kapituloak, eta gero urriak 27an ja katean azalduko da. 8 kapitulo dira, 50 minutukoak, eta Jorge eta Alberto Sánchez Cabezudok zuzenduta. Beraiekin bat egin genuen orain dela 7 urte krematorio seria Kanal Plusentzako. Oso harrera polita aukizuna, baina tamalez hor gelitu zen ere bai. Bueno, eta seria hau pixkat kalitatez eta sakonez nahiko antzekoa da. Da nuklear istripu bat gertatzen da Espainiako iparraldean. Ez da konkretuki non esaten, Asturiasen da. Eta istripu horren ondorioz, faktoria nuklearrena inguruan eremu bat ixten da eta jendea ezin da sartu hon. Eta jendea ezin da sartu, baina debekiatuta da hor bizitzea eta sartzea, baina jendea sartzen da eta gauza gertatzen dira hor barruan. Eta Sitges lekua proposa da, alako zerbait aurkezteko. Baina naiz eta ez da hain fantastiko edo beldurrezkoa da, nik esango nuke thriller soziala dela. Thriller soziala. Oso, niretzako nik egin duden lanetatik nik uste dut interesgarriena dela. Asko gustatzen zen. Oso kontentu gaude, oso pozik. La Zonaz aparte, bada beste proiekturik aurrera begira? Pentsatut asko gongo direla, baina aurreratu daitekenik. Batzuk eta aurreratzeko daukagu hemen Forodeko produzioan, Akelarre pelikula. Ara? Gaude nik eta Iker Ganuza, beste euskal ekoizle bat, biak elkarrekin egin dugu koproduzio bat, eta alde berean beste koproduzio bat Frantziako 2 ekoitzetxekin, bata Lapurdikoa,
eta bestea Bretainekoa. Osa, da eusko koprodukzioa, baino Euskal Herriko koprodukzioa zen. Iker Nafarrokoa da, gero daukako Lapurdikoa eta nik hemen Donostikoa. Eta pelikula da sorginen inguruko munduan pasatzen da pelikula, 17. mendean, eta zuzendaria da Pablo Agüero, zuzendari argentinar bat, hemen egon zela sail ofizialen Eva no duermeekin. Parisen bizi da, eta darama urte batzuk investigatzen sorginen munduari buruzko liburu batzuk, eta aurkitu ditu 2 liburu mende horietakoak, eta 2 liburu horietan inspiratuta egin du gidoia, eta oso interesgarria da gidoia, benetan. Eta ikusten diozu aukera ateratzeko, eta foroan ondo nahiko, bai, oso ondoa. Harrera oso ona. Proiektuak. Eta guk oso pozik gaude, eta gauzak ateatzen dira, ja, fora baino lehen gauzak ateatzen ari ziren, eta nik uste dut forarekin bultzada handia izango dugula. Esan duzu bezala ze garrantzitsua ere zinemak industria sail hori izatea, zuei ekoizleei laguntzeko bide horretan. Oso interesgarria da, eta jende ikarak ezagutze duzu, eta lantalde berriak egin dituzu, eta kateak, oso ondo. Ni oso pozik nago, Bai, ikusten zaizu, Ere eskertzen da, esan zinemaldia ez da bakarrik zinema ikusteko topagunea, baizik eta baita ere sortzaile ekoizleentzako ere bada plaza oso interesgarria. Koldo, eskerrik asko gurean izateagatik, aipatu behar dugu urriaren 6an estrenatzen dela Morir zinema areto komertzialetan, ez da? Bai, nik uste dut ateago gelala 30 kopiekin, estatu mailan, nahiko kopuru ederra nik uste dut dela pelikulantzako. Beraz, zinemaldian aukera ez duenak, zinema aretoetan ere izango du hain justu ikusteko aukera. Eskerrik asko gurean izateagatik, eta hau pixka sufritzagatik gurekin. Baina goza interesgarria kontatu dizkiguzu, eta hori ere eskertzen dizugu. Eskerrik asko eta animo. Eta zurekin batera hurrengo bideoa ikusiko dugu, zeren Gaztezulok prestaturiko bideokritikak eskaintzen ari gara aste luze honetan, eta atzokoan Elkarrekin Together dokumentala izan genuen izpide, horren inguruko iritzia jaso dute bideo batean Gaztezuloko lagunek, eta hemen txetuzue. We would like to organize the excavation with you. The Basques are known for going to nowadays Canada, around the St. Lawrence River. But we know, we have written evidence that the Basques came here too. Azkenean, Xavier, azkenean. Hor pentsatzen dugu, punta horretan, hor egon daiteikela zeo zer, ez? Bale bat harrapatu ezkotan, nik uste eta ara emango zutela. Gaur eta bilok, aurtengo Zinemaliko azken Euskal Ekoizpena ikusteko aukera izan dugu, oraingoan Elkarrekin Together izan da. Hori da. Elkarrekin Together film dokumental bat da, Pablo Iraburuk eta Miguel Txomolinak zuzendu dute, Igorrotxoarekin batera, gogora dezagun Igorrotxoak bere garaian Nomadatek filma egin zuela. Eta, bertan kontatu digute abentura bat. Bai, Xavier Agote, Albaola Itsas Museoen zuzendariak egiten duen bidai bat, Estatu Batuetako irla galdu batera, bere arkeologo talde batekin batera. Eta, ikusi izan dugunez kreditutan, ekoizpen honek besteak igual ez bezala, honek bai izan dula erakunde pila baten babesa. Bai, eta gure ustez hori asko nabaritu da filmaren kalitatean, irudietan, planoetan, musikan, elementuetan. Hor ikusi ditugu goiko plano ikusgarri batzuk dronekin grabatutakoak. Izan ere hoxe da dokumental honen ezaugarririk potentenetako bat, ez? Ikusgarritasuna, irudien zuk esatezuna, irudien kalidadia, benetan airian egan iten duzula sentsazioa dakazu hainbat momentutan dronen bidez garatutako irudiei esker, eta hori izan da, igual, balorik handiena, pelikula honetan. Bai, eta horrekin batera, plazentia irla misteriotxo hori deskubritzeko aukera izan dugu, benetan leku paradisiakoa da, bertan bizitzea giltzeko gogoak ematen ditu. Denboralditxo batez, bai. Eta musika komentatu duzu lehen zukan, bai, asko gustatu zaizula, ritmoa laguntzen zula. Bai, azkenean musikak ere, abesti ezakit natiboak dira bertako natiboen abestiak, eta
pixka bat garaira eramaten duen musika da, asko laguntzen dio dokumentalari. Orduan, atsegin izan da, baina gero atsegin hainbeste gustatu zaizkigun beste gauza batzuk egon dira, ezta? Izan ere, arkeologiak badu frustrazio puntu hori, eta bilatzen ari garela, espero genuna ez izatearen arriskua ere, ez? Hori da, azkenean imaginatzen dut, arkeologiak bat duela arrisku hori, ez? Pazientzia handia eskatzen du, eta oso gutxitan saritzen zaitu zerbaitekin, ez? Xabier Agotek berak dokumentalen hasieran esplikatzen du, bilatzen nahi zien garai bateko euskal balezaleen aztarna horiek, irla horretan, aztarna horiek oso txikiak izango ziala, ez pentsatzeko sekulako txalupa bat bilatuko zutenik, edo tresna handiak ere, orduen, lortatik... Hau ez da Indiana Jones. Ez da bat ere. Baian izan dutela, beste arkeologo hauek eta fin-finetan lanien ikusi ditugula, eta izan dutela bertako hango irlako Rebeka izeneko emakume arkeologo baten laguntza. Hori da, bertako historialari eta arkeologoen laguntza eskatuko dute filmean, eta interesgarria da nola Estatu Batuetako jende horrek laguntzen dien euskal aztarna horiek aurkitzen. Baina arkeologa hontaz aparte, egia da Xabier Agoten arkeologo lantaldian, emakumez eta gizon osatutako lantalde hontan, bakarrik gizonezkoak entzuteko aukera izan ditugu. Emakumeak lanean ikusi ditugula oso fin, baina elkarrizketa luzeak eta iritziak eta bakarrik gizonezko arkeologoenak izan diala. Pena bat iruditu zaigu, zeren lanean ikusi ditugu buru-belarri, badakite zertan ari diren, arkeologoak dira, baina aldiz beren iritzia entzutera ez gara iritsi, orduan horrek pena pixkat eman dugu. Esan dezakegu, hoxe, badala orduen dokumental historio bat, euren erronka, hanek esan bezala, 16. mendeko euskal balezaleen aztarnak bilatzia, dala irla hontan, Estatu Batuetako irla hontan, eta, esango genioke, jendeari ez espero ez izatea hor klimas bat edo tentsio puntu gorenik, gorenik, ze azkenien historio jarrai bada, esperientzia bat, bidai baten kontakizun bat azken batian. Hori da, aldiz, beti da interesgarria jakitea edo bintzat imaginatzen iristea, nolakoa izan zitekeen euskal balezaleen bizitza inguru horretan, paraje horretan. Orduen, zuek ez dizuegu spoilerrik egingo, ikusi beharko duzue Xabier Agotek eta bere arkeologo lantaldiak azkenian balezaleen aztarnoiek topatu dituzten, ala ez? Hori da. Oh, nail. Square nail, very old. Balia arpoiakin jota harrapatzia, hori Euskal Herrian garatuko den teknika. Eta hori beste inorrek, Europan beste inorrek etxitxak egin. Ostra, galante, dituke. Hementxe jarraitzen dugu Zurriolako butaka saioan, kursaletik zuzenean, eta bada beste lan bat hitz egin nahi duguna eta jorratu nahi dugun gaia bera ere, izan ere, atzo estrenatu zuten Bolar izeneko dokumentala Troba aretoetan, eta bere zuzendaria dugu gurekin dokumental honetaz hitz egiteko. Berta Gaztelumendi. Ez da estrenako hemen, bigarrenez, eta beraz, izango dugu plazerra hori buruz hitz egiteko. Kaixo, Berta, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Estrenalia dagoeneko burutu da, eta beti egiten dugun galdera, harrera, eta gero ondorengo solasaldia eta dena nolakoa izan zen. Egia esan, oso harrera ona izan genuen, oso, aretua betea zeon, eta bukatu bezain laster eta kredituak hasi baino lehen ja txaloka hasi izan jendia, eta, gero komentarioak oso onak izan zian, jendea unkituta, eta jendea miresten dola baita ere emakumezko hauen lana eta hauen jarrera eta hauen korajea, ez. Justu parte hartu duten emakumezkoak ere izan zirelako Troban, eta bertan ere bai galdera batzuk egin zizkieten, eta pixka bat sola salitxore osatu zenuten gaiari emateko ikusgarritasuna. Bai, denbora gutxi izan zen, 5 minutu, guretzako festaguna zen, orduan 9 emakumezkoak bertan ziren eta gehien baten gehien nolako komentarioak, baina, harira jungabe norla baita esateko, edo gaiari heldu gabe, gaia ondo helduta zeon dokumentalan zehar, eta, nik uste momentu hori izan pixat erlajatzeko,
eta galderak igual izango ziren anekdotikoak, edo rodoiaren ingurukoak, edo nola sentitzen ziren beraiek kamera aurrean, da holako gauzak ez berriz ere bakoitzak bizi izan zituen sufrimenduei buruz. Baino, hori da. Bueno, aipatu behar da, emakumenderen ekoizpen bat dela Bolar dokumentala, eta indarkeria matxista sufritu duten 9 emakumeren lekukotza jasotzen duela. Zer hausnarketa sorrarazi dizute zuri Andre horien testigantzek? Nik uste deliala, ez dakit, erresistentzia eredu bat, eta borrokalari sutsuak diela, ez? Esken finean, gutxi ezagutzen da, violentzia hau. Gu normalean horren berri izaten dugu, ja kaberan dagoela, hau da, emakumezko bat hil dute, edo dela dagokoa, baina prozesu hori ezagutzea oso importantea da, jabetzeko tortura modu badela. Eta orduan, ez dakit, horri aurrea egiteko behar duzun kemena, behar duzun indarra, zugandik sortzen den indarra, zerbitzuk eta horiek noski oso beharrezkoa dira eta balio dute eta bultzatzen dute eta ez dakit, babestu dute emakumea, baina azken finean indar hori zurea behar duzu, ez? Eta orduan niretzako eredu izugarria da nola atera leiken pertsona bat inpernu horretatik, ez? Zenbat indar behar den eta zenbat inteligentzia behar den hortik ateratzeko. Eta beraiekin lan egitea nolakoa izan da, zeren aipatu dugu, hasiera batean ez zela erraza izango beraiek kamera aurrean jarri eta beraien bizipen eta sufrikari horiek kontatzea, beraz, egin behar izan duzu lanketa bat ere bakoitzarekin kontatzeko, pasatako... Bai, noski, hau etzan sortu bat-batean esan geluela, egin dezagun dokumentala, ez, gu hasi ginen lan bat egiten, violentzia hau jaso duten emakumezkoekin, hau da, errekonozimendu eta erreparazio lan bat eginez, eta orduan horre saio sakonak izaten gentuen, batzutan oso gogorrak ziren, eta, momentu batean mezua osatu genuen guztien artean, zer esan nahi genuen, ze batez ere helburu bat zegoen emakumezko hauekin esan nahi genion gizarteari inplikatu behar zuela eta sensibilizatu behar zuela gai honekiko. Eta orduan behin mezua osatu genuenean, esan genuen, eta orduan mezu hau nola igorriko diogu jendeari, ez? Eta batek esan zuen, eta zuk egin dituzu dokumental batzuk, egin dezagun dokumental bat ikusten dugulako ikusi entzunezkoak aproposak diela jendea ikuitzeko, ez? Eta orduan hasi ginen, ez? Baina ordurako urtebete lanean genean zen, eta bagenekion ondo bakoitzak zer esango duen eta zergatik esango duen eta nola arilkatu genuen bata bestearekin diskurtsoa azken finean. 9 emakumeren testigantza, pentsatzen dute berezia ere izango zela bakoitzarentzat beste emakume horien bizipen horiek ezagutzea, ez? Noski, beraiek berehala errekonozitzen dute bata bestea, ez? Eta berehala ulertzen dute eta ez dute beraiek izaten duten bezala inork ez zaitu epaitzen beraien artean daudenean, ez? Eta orduan oso sare sakona eta sendoa sortzen da emakumezko hauen artean normala den bezala, ez? Orduan, alde horretatik ez dago inongo problemarik, baizik eta kontrakoa, ez? Bada pasarte bat, dokumentalean emakumetako batek ondokoa esaten duena. Nire birramonak indarkeria jasan zuen, amonak, amak, nik, alabak, bilobek, belaunaldi indarkeria matxista hau mantentzea eta jarraitzea beldurgarria dirudi. Bai, baina hala da, ezke nik uste, nahiz da asko sonatu orain, oso sonatua da indarkeria. Oso titularretara eramana. Hori da, ez dugu ezagutzen, ez? Hor barruan gertatzen dena eta zenbat urtetan gertatzen den da, nola hasten den da, nola jarraitzen duen eta bar, ez? Eta gainera, oraindikan ere ezkutuan dago. Oso gorra aitortzea zuk horrelako violentzia jasatzen duzula. Lotxa, indignazioa, hainbat sentimendu gordetze dituzu, ez dituzu partekatu nahi, ez? Orduan, nik uste dut, gure harremanetan, eta gaina batzutan ez da behar kolpetara iristea, baizik da gure harremanetan uste dugun baino violentzia gehiago. Esan edo, gizabanakoen artean, gizon emakumezkoen artean, gizonezkoen artean edo guztietan, nik uste dut, violentzia nagusi dela, eta ez dugula onartu nahi. Eta badago lanketa hor? Ikaragarria. Horregatikan, dokumental honek lagundu dezake testigantza batzuk berreskuratuz mahai gainean jartzea arazoa eta esatea begira, hau dagoena, eta hemendikan aurrera hasi beharko gara zerbait egiten. Bai, nik uste gainera emakumezko hauek kontatzen dutena, nik uste mundu guztia identifikatu laikela.
behatzi emakumezko dira, behatzi historio diferente, amankomunean gauza asko dituzte, baina diferente dira, bakoitza pertsona diferentea delako. Eta nik uste momentu batean edo bestean jendea identifikatu egiten dela esaten dutenarekin. Esaten dizudalako oso gizatiarra delako violentziarekin harremanetan egotera. Dokumentalaren emaitzari dagokionez, eta bere horretan hartuta eta kaso ja modu artistiko batean, trantsizioak asko zaindu dituzu. Aipatu duzu, arilkatu dituzula ere bai testigantza horiek, eta hor ere lanketa propio bat zurea badagoela. Hala bilatu zenuen eta gustura zaude emaitzarekin. Bai, kontua zen nik iaia 10. emakumea zen natura, edo 10 lurra, hori oso polisemikoa da, azken finean hori da guk nolabait ere bilatzen dugun oreka, natura izan laike gatazka, natura eta izan laike askatasuna, aldaketa eta bar, eta nik uste gauza guzti horiek biltzen direla bakoitzaren desioetan, are gehiago, ez dakit inpernu batetik atera nahi duen edozein pertsonan. Eta beraz, hori ere zaindu nahi izan duzu eta horrela adierazi. Bai, nik uste, nik azentua jarri nahi nion naturari eta 10 lurrari, bai. Bueno, aipatu behar da, ez dela lehen aldea zinemaldian zaudela, dokumental batekin egin justu Mariposas en el Hierro, lanarekin ere izan zinen, eta baita gure saioan, aipatu dugun bezala hasieran. Bi lanen artean antzekotasunik bada? Bueno, nik uste dut ez, baten batek igual ikusiko baluzu, bai, hombre, bai, ez dakit zer egin duen honetan, eta nire uste den ez, agian egilearen ikutua, agian. Ez dakit, agian. Kontua da, bestetan ere dokumentala zen noski, eta dokumentala baita ere oinarritua zegoen pertsona batzuren testigantzetan, hori amankomunian dago, noski. Gero nik uste planteamentua bestelako batekin nahi izan detela, ezagik lortu detela. Hori, jakina denez, ikusleek esan beharko dute, hori argi dago. Hala ere, aipatu gara, Mariposas en el Hierro dokumentalak ibilbide polita izan zuela, ezta? Bai, oso ikusia izan zen, eta 5 urte dira ja, nintzala, bai. Eta guatzen naiz duela, hilabete gutxi nintzala Iruñan, oraindikan dokumentala aurkezten, oraindikan bizirik dago. Bai, izan zuen harrera ona, interesa sortu zuen, eztabaida bultzatzen zuen, eta nik espero dut beste hau ere horrela ibiltzea. Hori galetu behar nintzen justu, ez? Zeren, karo, aipatuz duela 5 urteko lan bat, izan duen ibilbidea, eta orain Bolarrekin, ibilbide politagoa, ez dakit, emakunde atzetik egoteak ere lagundu dezake, zurekin bideak? Bai, lehenik eta behin emakumeak izango dira hau mugituko dutenak, 2 talde sortu dira, bata Gipuzkoan kudeatzeko, bestea Bizkaian kudeatzeko, eta bereiek izan dira, edozein herrik eskatzen badu, edozein ez dakit erakundek, emakunde bitartez, gero hauengan joko dute, eta beraiek ere izango dira, adibidez, eztabaida edo kolokioa baldin badago, bultzatuko dutena, edo erantzunak emango dutenak. Edo galdera erantzunak egingo dituztenak, eta horrela da asmoa, eta hori herri ondo mugitzearena. Eta jendeak nola jakin dezake non ikusali izango duen, zen hori ere oso garrantzitsua da, aipatu dugunez, ondaitakelako kulturetxe batean, areto jakinetan. Nik lehenik eta ben izango dizuet astelenean Bilbon izango dela, Azkuna zentroan, arratsaldeko 7:00, Azkuna zentroan daude sarrerak doain, baina jaso inbarria. Aste artean Artiunen Gasteizen izango da, arratsaldeko 7:00, gauza bera. Eta asteazkenean hemen Tabakaleran berriz ere izango da dokumentala. Hortik aurrera, beti izaten da, erakundeak, emakundekin harremanetan jartzen diak eta eskatzen dutenak, egun baterako, eta horren beti izaten da, gero edabideetan horren berri. Beraz, adi egon eta nahi duenak ikusi Bolar dokumentala adi egon bezala, bila dezala eta emakumenderen webgunean ere izango du informazio nahikoa. Bukatze aldera, beti ere hitz egiten dugu orainaz, baina etorkizunari ere erreferentzia egin nahi diogu. Nahiko, mugitzen zara tarteka alako dokumentalak egiteko, ezagit proiektu berriren bat daukazun eskuartean? Bai, badugu proiektu bat, baina, bakizen proiektu kostatzen dila asko multzatzea, eta batez ere, zaila da hori diru iturriak sortzea, momentu sortziko dugu esanez, badagoela proiektu bat, baina, oso aztarnetan dagoela. Zirri borrotxoa dagoela hor martxan, baina behintzat ez dagoela geldirik eta jarraituko duzula gai berriekin. Bai, badago bat. Antzeko gaia edo ezberdina? Ez, oso ezberdina. Oso desberdina. Behintzat ere tarteka, saiatzen gara zurulako gutaka saioan, gure gonbidatuen urrengo proiektuen berri izaten, ez bakarrik berrienez edo gaur egungo ez.
Berta Gaztelumendi, ea harrera polita duen, hurrengo egunetan, datorren astean ere aipatu dugu, Bilbo, Gasteiz, Donostia, eta hortik aurrera ere beste hainbat lekutan, eta plazatan izango da ikusgai bolar dokumentala, eta ea harrera polita duen. Zinemaldian, gaur bertan badago. Hain justu, baita ere, bai. Eta ostiralean. Bai, zinemaldian horrendik ere pasa dituzu, eta nahi duenak ere zinemaldiko webgunean kontsulta ditzake datak eta baita ere orduak eta lekua. Eskerrik asko Berta. Zuei. Animo, bideo honetan, eta ea egindako lanak ere oihartzun polita duen. Espero dezagun. Eskerrik asko. Eta zurekin batera, hurrengo bideoa ere ikusiko dugu, zeren, bestelako kontuak ere izaten ditugu Zurrelako Butaka saioan, eta aipatu bezala, saio hasieran gaur banatuko dute 3. eta azken Donostia saria, zinemaldiak egingo duena, eta Monika Bellucci aktoreak jasoko duena. Bere inguruko soslaia prestatu dute Berreako lagunek, eta hementxe duzue bideoa. Ikasketak egin, gaztetan modelo lanetan aritu, eta antzezpen eskola kaso ostean, 1980ean hasi zuen aktore ibilbidea Dino Risi zuzendariaren Vita coi figli filmean. 1981an lortu zuen lehen aldiz, film garrantzitsu batean rola, Francesco Laudavioren. Monika Bellucci Italiako Città di Castello herrian jaio zen 1974 urtean. Zuzenbideko ikasketak egin, gaztetan modelo lanetan aritu, eta antzezpen eskola kaso ostean 1980ean hasi zuen aktore ibilbidea Dino Risi zuzendariaren Vita coi figli filmean. 1981an lortu zuen lehen aldiz, film garrantzitsu batean rola, Francesco Laudavioren La Rifa. Handik urte batera, Francis Ford Coppolaren arreta bereganatu eta Dracula filmean egin zuen bere lehen agerraldi sonatuetako bat. Italian, hainbat rol bete eta gero, Monika Bellucci Frantziara joan zen bizitzera eta 1986an L'Appartement filmean aritu zen Gilles Mimoniren zuzendaritzapean. Obra horrek, emakumezko aktore gazte honenaren Cesar sarirako izendapena ekarri zion. 1980ko hamarkadaren amaieran eta 2000aren hasieran Frantziako hainbat ekoizpenetako protagonista izan zen. Jan Kounen zuzendariaren Dobermanen, Asterix and Obelix Mission Cleopatran eta Gaspar Noeren Irreversible polemikoan. Frantzian, bere lanbidea garatu bitartean, nazioarteko ekoizpen garrantzitsutan egin zuen lan. Stephen Hopkinsen Under Suspicion filmean, Antoine Fuquaren Tears of the Sun filmean, eta Wachowski aizpen Matrix sailean. 2004an Maria Magdalena izan zen The Passion of the Christ filmean Mel Gibsonen zuzendaritzapean. 2014an Milik Atena ezurmamitu zuen Alice Rowe Watcher zuzendariaren Le Meraviglie zinta. Film horrek txalo ugari jaso zituen Canneseko zinema jaialdian eta epaimahaiaren sari nagusia irabazi zuen. Iaz, Estatu Batuetako Mozart in the Jungle telesailean parte hartu zuen Bellucci, Gael García Bernal aktorearen ondoan, eta aurten David Lynchen Twin Peaks telesailean agertu da. Emir Kusturikaren On the Milky Road izan da, zinemaretoetan ikusi ahal izan den bere azken lana. 3. aldia da Bellucci zinemaldira etortzen dena, eta gaur belodromoan jasoko du Donostia saria bere zaleen aurrean. Eta dagoeneko, Zurrelako Butaka saioaren azken txampan sartua gara, kritikarien solasaldia beti izan nahi izaten dugu, eta gaurkoan ere izango dugu, zeren, termometroa proposa dira jakiteko sail desberdinetako filmek zer nolako sensazioak eragiten dituzten, ez? Gaurkoan beste bi, kritikari diturekin, biak kazetariak, batetik Gorka Estarbe, Berriako gaztariak, kaixo Gorka? Egunon, Iñaki. Eta bestetik Begoña Elteso, Kaixo. Eri Basko eta bestelakoetan ere badabilena, ongi etorri biei. Dagoeneko egunak pasa dira, larunbat agertu dago, baina dagoeneko zuen motxilan, zuen zorroan izango dituzuen filme ikusita. Zehazki zein saietako filmak ikusten ari zarazu, Gorka? Batez ere perlak saiekoak, eta, gero denbora izan ezkero, saiatzen gera beste
saio horietan ere, sartu irten batzuk egiten, sail ofizialeko pare bat ikusteko aukera izan dut, eta Horizontes Latinoseko beste bakarren bat, baina bai, batez ere Perlak saiekoak alegia beste zinema jaialdietan bizkan nabarmendu diren film horiek dituzten. Ikusteko ea horren onak diren. Beste. Zure kasuan baina zeintzuk ari zara ikusten? Zuzendari berrien saian nago, Horizonte Latinosen ere, Belodomokoan, Zinemiran, Sabaxen, eta zinema ikasleen nazioarteko topaketan, izugarri gustoko dudalako. Beraz, orduan, ari zara saltoka batetik bestera hori ere ona delako. Noski, ikusi duzuenetik gustatzen zaigu iragazkia jartzea, eta gustatu zaizkizuenak, eta gustatu ez zaizkizuenak ere aipatzea, baina nagusiki nabarmendu, gustatu zaizkizuenak ikusitako istorio eta bestelakoengatik. Bai, Perlak horretan ikusi ahal izan ditudanetik behintzat, nabarmenduko nuke ekoizpen ingeles bat, naiz eta pelikula oso amerikarra den, oso estatu batuarra, izenburu oso luz eta bitxikoa, 3 Billboards Outside Ebbing, Missouri. Alegia, 3 iragarki kartel, Ebbing, herri baten izena da hori, Ebbingen kanpoaldean eta Missouri. Izenburu luze horre berak azaltzen du pixkat pelikularen tonua, umore gordin bat azaltzen duena, historia oso gordina da, ama zauritu bat, bere alaba bortxatu eta hil dute, ama horren papela Frances McDormand aktoreak bikainki jokatzen du, beste kuena nahien pelikuletan azaldu izan den emakume horrek, eta baldu pelikula honek ere kuena nahien ugitu hori, estatu batuetako herrixka baten erretratua egiten du, baina zenbaitetan umore zaplada gordinak jaurtiz, ezta? Igual gehiagizko komentarioa izango da honoko hau, baina esango nuke, bai kuena nahien, bai Clint Eastwooden eta bai ez dakit, hirugarren batea aipatzaren igual Quentin Tarantinoren zertzeladak badituela. Asko esatea da badakit, baina pelikula beak ere badauzkaulako gehiagikeria batzuk eta esan dezadan zera hori, ezta? Egiten duelako herrixka baten erretratua, drama historio horretatik abiatuta, herri txiki bada, arrazismoa, pobrezia, denek elkar ezagutzen dute, baina era berean bestearen berri gutxi dakite, denek dute zerbait ezkutatzeko. Hori dana umore oso gordin eta portiz batez azaltzen du batetik, batzutan gehiagikeriara ere joz, eta kasu hor galtzen du pixka bat pelikulak. Baina nik uste dut biziki ikustekoa dela, batez ere estatu batuen hego-erdialdeko erretratu gordin horregatik, eta ziur aski zinemareto komertzialetan egongo dan filma delako. Hori Perlak sailekoa. Jakineko nukea, Horizontes Latinosen ikusitakoetatik badagoen hola bereziki bat gustatu zaizuena? Ez dut izan asko ikusteko gerarik, baina ikusi ditudan gutxoin artean txiletar bat, Los Perros izeneko ez dakite Begoñak ikusteko aukera izan duen, Marcela Sait, uste dela zuzendaria, eta aipatuko nuke batez ere ikuspuntua, ez da? Txilen, Pinocheten diktadura ostean gaur egunean kokatzen du historio hori, baina diktadura sufritu dutenen ikuspegitik azaldu beharren nolabait, Txileko burgesia, goi burgesiaren eta militarren ikuspe hori azaltzen du. Ez da hori egiten duen lehenengo aldia, bere dokumentaletan ere ahotsa eman izan die, Pinocheten aldeko jarrera duten horiei, eta bere elkarrezetatzeko aukera ere izan nuen, eta esaten du dokumentalista batek etxaiaren argudioen berri ere jakin behar duela pixkat realitate hori osatzeko, eta kaso, ikuspegi horrek hasieran egin dezake, halako kolpe bat ikusleari egin dezaioke, baino pixkanaka bazoaz pertsonaia horien arrazoi bideo horietan sartzen, eta batez ere pertsonaia emakumezko pertsonaiaren konplexutasuna esango nuke interesgarria dela. Alde batetik badago historio politiko guzti hau, baina era berean badago emakume honek sentitzen du bere ingurune hor gizonezko ez inguratuta dagoera bat, eta hortik nolabait askatzeko beharra. Los Perros, Marcela Sait honek bere gizonezkoek osatzen duten mundu horri deitzen dio, Perros. Ez dakit Begoñak nola ikusiko zuen film hori. Niri gustatu zitzaidan nola baita bagenekien, baina bogeroen artean badaudela bi kase, bi maila. Hori eskuak
odolez, eta bueno, hori, eta biktimen izerdietan behai daudenak, eta besteak hori goi mailako horiek, hori beti bezala, ezaguna dugu egoera, agindua ematen dute, eta besteek bete dezatela. Eta orduan, emakume horren aita, hor dago, alabak badu berri, hor dago. Eta horretxegaitik askotan emakumeak ez du jakin nahi beste borrero horrek, eskuak zikinduta dituen horrek kontatu nahi diona. Berak, badaki etxean zer dagoen, hor dago. Hor dago. Zurekin bukatzeko, Gorrazen, Leister bazoaz, zinemarako bidea hartu beharko duzulako, labur bada ere behintzat, astero ari gara galdetzen, eta sail ofizialean Euskal Herriko filme bat izanik, Handia, zure iritzi laburra ere jaso nahi dugu. Bueno, esango nuket, Angel Aldarondo gure kritikariak esan bezala, bukaeran egiten zuen olako bar bat eta esaten zuen, ikusiko duzu denborarekin segurazki nola joango den zuen baitan azter. Eta iruditzen zait pixka eta azten doan pelikula dela nire barruan behintzat. Filma gustatu zitzaidan. Etzen izan segurazki espero adinako lilura sortu zidana, espektatibe beti hori dute ez da. Hala ere pelikula gustatu zitzaidan, gustatu zait bi anai horien harremana asko gustatu zitzaidan, bai behaien arteko harreman konkretu hori nola gauzatzen den, ez dezagun ahaztu, ze garaita ze ari garen, landa giroko bi gizonezko dira, baserean aritu denak, eta modu sutilan bada ere, Moriartikoen estiloa jarraituz, bi gizonezko egin artean badago olako harreman bat garatzen dijoana eta kariño bat ere azaltzen duna. Horrez gain, metafora egokia da, bai garai hartan eta bai gaur egun ere, beti gaientzen den talka bat azaltzeko. Ez da, mundu zaharra, mundu berria, berritasuna, mundu kontserbadoreago bat, eta nik uste dut hori oso ondo egiten dutela, beraien estilo sutile hori jarraituz. Egia da, pelikularen erdialdera, halako, beherakada bat edo sentitu nuela nik behintzat, eta emozio aldetik hotz xamar gelditu zitzea dela. Gehiago, beste modu batea landu zitekela iruditu zitzaidan tarteko pasarte hori behintzat. Aurkezpena, pertsonaien aurkezpena, garaiaren aurkezpena oso potente iruditu zitzaidan hasieran, bukaran ere pixkat gora egiten du, naiz eta kasu bukaeran azalpen gehiagitxo ere ematen ditun filmak. Baina tartean halako hori, beherakadatxo bat sentitu nunik. Hala ere, filme ederra iruditzen zait eta dudik gabe ikusteko modukoa. Beraz, Gorkarentzako bai eta ez. Baimena duzu, zinemara joteko eta Begoñarekin gelituko gara. Esku honetan uste zait. Mila esker, eta gaitik, ez fiatu. Hortxe, berriago kazetaria ere. Eta Begoña, zuk ere uste dut Handia ikusi duzula. Bai, eta nik uste dut Gorkarekin bat natorrela tamalez. Azteko, karo, niri estilo sutil hori Moriartiko edo Moriartiaren estilo sutil hori ez dut gehiegi gogoko. Ulertzen nik uste dut, eta arrazoi osoz, Moriarte delako, pelikula bera egiten dutela beti. Berdin dio, edo 80 egunean, edo Lorea, edo Handia. Nik justu hori emozio falta botako nieke aurpegira lagunak ditudan bi zuzendari horiei. Badakit hori pelikula duina, pelikula ondogina, incluso espektakularra dela, baina nik pentsatzen dut, edo behar bada nire edade kontua izango da, baina Gorkak aipaturiko garai berriak eta joandako garaiak eta zarrak hori askotan ikusi izan dugula zineman mila eratan kontatua eta ikusten du, gustora nago, egia, kasik superrekoizpen bat dela. Bai. Diru askokoa. Diru askokoa, edo ondo erabiliko diru ez gutxi, baina diru nahikoa, edo diru desentea. Baina hori, ahaztuko zaigun nik uste dut, eta izugarri ondo joango da takilan eta postuko gara.
zaizu beraz horrenbeste gustatu handia, baina okerrez bagaude Euskal Ekoizpenen artean non eta bitxirula. Eta bitxirula gustatu zaizkizu. Bai, gainera hori biak oso libreak direlako, karo. Ez Simon Fuchsek, ez Eñau Gaztañetek, eta ez Miguel García Aguirre Zabalagak zuten Garañok eta Gerrik zituzten, eldakit... Baliabideak, dirua eta beste. Aldebez, tensio guzti hori, ez zuten uler. Presioa ere bai, presioa, ondo geratzeko, eldakit, zail nagusian izateko presio ikaragarria. Orduan horrexegaitik oso libre ibili dira. Nik futxena non izugarri maite dut. Gaina gustatzen zait farsa, tonu, doinu, soinu hori, azurdoa, baina arrazonamenduaz beteriko azurdoa da. Gustatzen zait zein erreboltaria den, gustatzen zait herria nola islatzen duen, eta bizirulatik gustatzen zait bidea nola dagoen azaldua. Beti esaten da, antigualdetik bidea dela garrantzitsuena eta ez xedea, justu honetan bideak hartzen du pantalla osoa eta gaina hemen badago justu hori irudia erabiltzeko era zoragarria, maizu batena edo maizu biena. Aguirre Zabala eta Jose Luis Barredo argazki zuzendaria dela. Bukatze aldera, zinemalditik orain arte filme dezente ikusiko zenituen, baina badago bereziki bat asko gustatu zaizuna? Nik aipatuko nintzueke Bluma Imain. Zuzendari berrietan, Lisa Blumelek eginda, aktore emakumeak berak, baina baita mastera dauka zinema gintzan. Eta betikoa kontatzen du, kasik emakume zuzendari guztiek kontatzen dute zeinen beldura diogun guk lehendabiziko odol jario edo izuri horri. Hiru pelikutatik bitardik hori kontatu izan dute zinemaldi honetan. Baina, karo, buelta ematen dio, eta pelikula fantastiko bihurtzen da. Cronenbergek berak maitatuko zuken pelikula. Eta inkluso askotan etortzen zaizu burua Ramiro Pinillaren ipuin guzti horiek beti itxasoa, eta itxasoa behar bada handik sortua, behar bada gabe handik sortua gara denok, eta hori oso filme derra eta harritzen zaituena, eta zaila da hori hartzea. Horreixe gaitik, harritzen zaituzten filmak nunek eta niretzat momentuz, bakatu, Bluma Imain. Hori da, zuzendari berriak sailean, hori ere ondo apuntatu, beraz, Begoñak aipatu bezala. Eta bukatzeko, badago, egongo dira hainbat, baina badago bereziki baten ez zaizuna gustatu eta espero zenuena merezi zuela? Operación Conchas aparte. Bai. Ez, baina, egizateko bere egin beharra betetzen du. Eta kito ez, pena eman dit Rory Kennedyk, Bob Kennedyen alabak eta izugarrizko dokumentalak egin dituena eta Oskarretako lehian izan denak, zeinen gutxi sakondu duen Lai Hamilton surflariaren historioan. Oso polemikoa da bera, bai surflarien artean, eta denok ezagutu genunean Roryk bere inguruko filma egingo zula, pensatu, kontxo, zer erronka eta zer esango dion eta nola harrapatuko duen. Eta
liluratu geratu da, eta, bueno, ba, dokumental ederra eta kito. Eta kitxo. Bueno, Bueno. behintzat, egin du ere bai gaurkoan iragazkia zurekin Begoña. Eskerrik asko guren izateagatik. Oso gogoan hartuko dugu esan bezala zuzendari berriak saileko filma, azpimarratu duzuna. Eta tira, animo geratzen diren jarraituko egunetan, dugu. zeren larunbat arte oraindik izango duzu zer ikusi, ezta? Milaka. Asko, onak, txarrak eta erdipurdikoak. Eta erdikoak, Bai. garate, aio. Ba, eskerrik asko Begoña, eta zurekin batera ia esan saioari bukaera emango diogu, zeren, dakizuenez, argiak itzaltzeko unea iristen denean, sail ofiziala izaten dugu protagonista, eta sail ofizialeko film baten trailerra da erakusten dizueguna. Handia filmarekin lehian izango dira, Gorrezko Maskorra da beste eskuratzeko, hori larunbatean jakingo dugu, baina bitartean jarra ditzagun filme horiek ikusten. Gaurkoan, Serbiako Ivana Mladenovic zuzendariaren Soldier, Story from Ferentari filmaren trailerarekin agurtuko zaituztegu, eta nahi baduzue berriz ere hemen topatuko gaituzue bihar Zurolako Butaka saioan. Besterik ez, izan ondo, aio! Doctorat în manele? Da. Da, să ne sepea. Ți-ai luat vreo șpagă ceva de la dânsul de la adus aici? Zi, mă iubești? Asta e direct șmecherite, periculos, a trăit în pușcărie. Încearcă să scapi de el, serios. Pula mea, dar asta lăsa femeia, frate. O femeie nu ține numai cu pula. Trebuie să zici și vorbe frumoase. Viața mea, dragostea mea, inima mea. Dar nu le-i plec să-mi bag. Nu bag mai mult de 100 mea. Ce ești, mă, așa chitrus? Te uiți la 100 de lei, banii te fac pe tine sau tu îi faci pe ei?